bada Nafarroan eremu ofizialetik kanpo mugitzen den zerbait. Badira Nafarroan baimendutako ahotzen gainetik aditzen diren bertze iritziak. Badaude Nafarroan onartzen diren kolorez aparte, egunero margotzen diren zertzaladak. Badira Nafarroan boteredunek ezabatu nahi dituzten mezuak, baina gure kaletako paretak ez dira isiltzen. Herriz herri, auzoz auzo, bada beste Nafarroa bat, ofiziala ez dena, alaia eta koloretsua, aldarrikapenez betea, euskalduna, feminista, isiltzen ez dena, ozen oihukatzen duena, maitatzen dakiena. Bada, existitzen da, eskutu ezina da, hortze da, egunero kalera irteten dena, ahotsa altzatzen duena, eta beste etorkizun berri bat exigitzen duena, hitzez eta ekintzez. Hori da gure Nafarroa, irabaziko duena, garaile aterako dena, aldaketa bultzatuko duena, etorkizuna ekarriko duena, egunero ateak ireki webgunean agertzen dena, zuri eskaintzen dizuguna, geurea dena. Ateak ireki, zure ahotsa zabaldu nahi dugu.